poesia guztiek dute musika. Askotan, bueno, zalantza izaten da kantuetako letrak poesia diren, baina bestaldera ere poesia guztia da musika, izan daiteke musika. Edozein testu ere, jarrita. Izan ere, diskoa zabaltzen duen testua gutun bat duk, edozein testuri atera zaio jolasteko materia izan daiteke, ez? Kasu honetan argi eta garbi badu musikalitatea errimetan, badu hemistikioetan, osea badu 15 silabatan dago liburu gehiena eginda. Eta bueno, normalan nahiko modu inkonscientean aritzen naiz horre da. Areago batzuetan poema erabat irakurri aurretik jada hasten naiz musika egiten. Etxepare ere asko uste dut batzuetan bai pentsatzen zuela asko kantatzekoak zirela, ez olerki guztiak, baina nik uste dut bere ritmo batean edo idazten zuelan barne taupada batean idatziak daudela, argi eta garbi errima duelako, errumarik ez balu ere, atea, baina hemen argiago dago hori, ez? Eta orduan hori apurtzea, edo horrekin beste modu batera jolastea izan da niretzat gauza oso gustagarria. Etxeparea aitzakia bat da niretzat musika egiteko, hori da nahi duan. Orduan izan dut, baina claro, materiala hain garrantzitsua izan da nire bizitzan bertan ere, ba erakargarria zitzaidan horregatik. Nik eman diet lekuei aukera, kantuak aukeratzeko. Erreza izan da, ba, ona duzun aritzera etortze da, Eiera Larrera, Behorlegi inguruan ere beste badago, baina askotan grabagailua aldean darama dalako, eta batzuetan grabagailua eta mikro igual desenteago bat. Egia da, kantuak hitzak dardar egiten duela ezberdin zera. Ez dago leku ideala eta kontrako ere ez, nik uste dut dena izan daiteke, batzutan interpretazioa bai dago baldintzatua inguruneagatik, bueno, beti dago. Nik uste dut ondoren joaten naizela konturatzen hemen behar duela izan, ez? Eta bueno, ez da modu bakarra ere grabatzeko, izan ere, bueno, pues lokalean ere proba asko egina naiz. Egia esan, gero diskoan pentsatzen dudanean, ba, ikusten dudala, ba, adibidez, zintzarri hau entzuten bada kantu batean, ondo dagoela urrengoan ez izatea hori, eta aldatzea guztiz. Eta orduan, behar bada Eliza batean. Eta bitxia da, liburu disko honetan, nola ordena berari eutxita, nik ez ditut kantuak ordenan sortu. Joan nintzen tantaka hemendik hartuz, liburua bera dagoen egituran berean dago diskoa, eta nik uste dut narratiba hori, nahiz eta olerkiak izan, eragin izan duela, edo behintzat akustikoki baduela ere narratiba bat. Hori nahiko nahi gabean, esan behar dut. Hizkuntzari dagokionez, bai izan da autu importantea erabakitzea Etxepareren moldean emango genituzkela. Ez genuela egokitzapenik egingo, egoalde zentrismoa izan daiteke hori zera, hori erabakitzea, ez egokitu behar dela. Beste arrazoi potolo bat orduko euskarari eusteko, eta ni bizkaitarra izan da, hori izan da niretzat. Nafarroko euskaraz kantatzea dituen berezitasun guztiak kontuan hartu, errespetatu eta duela 500 urte nola izango ziren irudikatzea, hori izan da niretzat errespetu handiz hartu beharreko gauza bat. Baina bai da erabaki politikoa esatea, bueno, dena bezala, baina kantatuko dugu honela eta erabaki literario ere bai, Etxepare hori idatzi bazuen zelako berak buruan hori esen entzuten zuelako. Liburuaren diseinuarekin ere ni uste dut nabarmentzekoa dela hori, kontzeptua bera dela ez liburu zahar bat egitea, baizik eta orduan nola jaso zuen inprentatik berri.
Nahi dugu orduko liburu berria, ez? Orduko paper zaharkitu bat ema, baina ez, papera berria da. Nik uste dut irakurketa berbera dela soinuan. Nik hartu dut orduko material hau, ez dut eraldatu edo nahi izan dut mantendu Etxeparek buruan zuen oihartzun hori, nire ustez, behar bada ez dut asmatu, baliteke, ez dugu jakingo. Baina, bueno, ni horrekin divertitu naiz, nolabait, sortzen, eta ideia bai izan da hori, horri usterakoan, oza, bazitekelako, bueno, baitu, kantua eginda dago, goazen orain kantatzera modu ez dakit zer batean, modernoago batean, esan dezagun, ez dakit egokituago batean, ez dakit hor naiz sartuko.